etorri, etorri, pasa zaitez, kontatuko dizut, funtsezkoena, etxekoa eta sasoikoa, eguzkia, euria eta hotza neurrian. Orduan, produktua puntu-puntuan dago eta ospatzen da. Sentipenak, zerrara. Mokadu bakoitzean, ahoa musikaz eta kolorez beteko balitz bezala. Osagaiak? Idatzi, berdea, berde guztiak eta hostoak kulunkatu dituen airea. Zuriaren mila tonuak, gorri biurria, urrearen eta zilarraren distira, sofistikazio pitxin bat, morea, urdina eta horia. Espazioa, 10.421 kilometro karratu, era askotakoa, gustu guztientzat. Hainbat klima, mendetako historia, zenbait historio eta kanta batzuk. 100 pertsona eta metodoa. Eskuekin lantzen da, biziki, eskuoiek hautatzen, nahasten, maitatzen dute, topa egiten dute, tradizio zein berrikuntzen gatik, gauza aukigarri zein ukiezinen gatik, estimu eta zentzumenen gatik, bertan gaudenen gatik, eta iritsiko direnen gatik, eta azken ukitua, poza, poza undia, behar adina. Gastatu? Zer zapore du festak? Zer soinu? Errazada. Nafarroa da errezeta.